principalki gara falta jendearena, ala hori... Nik hartzat jasoko du, eta hauek bi pertsona falta dira, biak justifikatuta. Bueno, orain txabertan hiru pertsona falta dira, baina ontziak ideak da, hilera batetik dator da. Hirugarren ez dakit esan. Bai, esan edut ez dakit justifikazioa. Tema da egin dira gaur edo, ez dago nien arazorik norbait sartzeko osoko bilkuran hasita dagoela. Legeak bakarrik debekatzen du botazio erdian sartzea eta botazio horretan parte hartzea. Baina edozein honetan sar daiteke eta hortik aurrera bozketa bat hasi ez bada normal parte hartuko du. Ados. Bueno, behin hori esan da eta aztergaiekin hasi baino lehen tokiko gobernu batzordean eskaria eguna gaurko deialdia ezoiko deialdia da eta ezoiko deialdian eskari eta galderen aztergaia ez dago berez, baina eskari hori dugu eta gure batik ez dago arazorik, hortaz bozkatuko dugu ea puntu hori sartzeko adostasuna daukagu. Eskari eta galderak sartzearen alde. Azkenengo puntu bezala tratatuko dugu. Ados. Baina horrela, gudabiziko aztergaia osoko bilkura bateak itxita egitea, COVID-19 kutsatzeko edo eratzeko prebentzio neurri gisa onartzea ala badagokio. Ados? Bigarren gaia, aurreko bilkurei dagozkion akta zilborroak onartzea ala badagokio. Gaurkoan bi akta ditugu, horietako lehendabizikoa osoko bilkurakoa eta bestea osoko bilkura, baina hauteskundeen aukerak eta bilkurakoa. Badago ekarpenik edo hirugarren gaia alkatearen dekretuen kontrola. Nahi baldin badezue zuena gaitza. Momentik duak atez, egon nolakos puntuak, bajarren eta burgarren haulan dekretuak, eta galdera hozia zikoan, beste puntuan, bestela hemen egin ez egin. Eta gero, galdera ganoen zeraitik hemen, lehen zu espliko bezu pizkat gobernu komisioan abokatu tema nire noa jaki, guretan bezala nire noa jaki, nola funtzionatzen dure kontratu ziren. Zubiten badezu, zeraitik hemen nintzen du, gure abokatuak nintzen desuna nola dago kontratu. Zubiten dezu, como asesor, esaten dena, eta gero zuten bazera juizioa, eta kasu beste soldata. Bueno. O beste prima, o beste... Plus bat, amarteko da. Hau da defensaten galditza. Hau da, epaiketako da. Ez badoa inora, suposatzen du pasako dute faktura izango dela. Asesor nio. Iari, ez, epaiketako nahi da, prozesu honetarako. Segun zen bat ordu sartu behar dute, hori pasako dute. Alkatetza dekretuan hori jasotzen da. Segun zen batu lan ematen dien, hori izango dela txikiagoa edo baina ez asesoramendu, da aparteko dut da. Osea, asesoramendu dikan, kanpo.
izena, baina gero, nahiz aritzekin eta hiru bizketan nola sartzen da izenak, zeinak, jeneri laguntza mandu izenak. Nire ustez, jaki berrezo teknikoa eta zu komisioko presidente, ez dela beste gara, zehose eta gara eskatzen zuen izenak eta hori nire ustez, goera bat egin. Horatu zen, ez izan naita... Ez, esaten naita da bat, esaten dut, igual puntu egin dukinean egola, txeketa respeto bat, ez da privazidade eta ez da justo tema honena laguntzak eta hori, tema jakitzen badu, beti ez ez ustez, ez da horrela da, teknikoa eta kasontan, adizera, eta hori presidentea, nahikoa bestia, ekizek ikusten badegu eta onartzen badegu komisioan, jakin egula eta ados gaudela, nire ustez zenbat izenak eta gero gure lege dut nire nagoz, komisioan, esan nuen gai amerikan hori, hori da, jentzera, ez da egite, nire nagoz, gero legale zer da, ez da egite. Ez esan nahi, arazo administratibo izan da, ez da izan... Nik gaitu denua zen, izpide bezala, bai izarte teknikariak eta horrekanik ere, eta lehen batzordean ere, irutzen gure izpide hori zuzentasuna, egia da, idazkaritzaren jorri izaten duen bezala, egiterako dankaten dekretua jarri gara izan osoa, esan da nahiko duen esan bai, bakatuak izan dela, konpurun lana, gara, usia bat duen ditu da behialdi hauetan, kate dekretu egietan, hori ez da gartiko inundik inora inur izan duen guztiak. Entonces bai, a ver, esaten, horrela da, baina legez, ez bai, posible bada esateatzea. hori da. Ez izpidea hori da eta... I persona jakin. Yo sí tengo un punto del 179 en la postura de enfermedad de la receta de persona. No sé, alguna aclaración, no sé si corresponde a las informaciones que hablamos en... Berez, hori lotuta dijoa, balioen jinenean eta negoziazio mailan adostutakoari baita da. Berez prozedurak eskatzen duna da, alkazetzak proposamen bat egiten duen adostuta alderdeekin edo ez, gero hemen garretsi da. Orduan, horren baita proposamena erazten da negoziazio maila, bertan ordezkaritza baten sindikatuek eta beste batzuk ere parte dezakete, eta ondoren garretzinean berretsi egiten da, eta beste horretan berretuta honera ekar. Orduan berez, hori dagokio besterik ez. Vale, una aclaración de la 291, pues así, la línea de escalera, el transporte y demás. Para aclarar cuál es realmente la solicitud que se ha hecho a las costas. Hau, lotuta dago, ez nahi gaizki ondarreneko inguru, baina ez nago erabat seguro egin. Bai, irakurri dezaket inkluso Gipuzkoako posten provintzia zerbitzuari 2020 udarako hondartzako kafetegiko terraza 70 metro karratua da eskatzeko duen estatus. Horreko batean erabakizioan egitea da prozedura administratibo egitea da formalismo hutsa. Norbaita dos ez balego, ez rekurritu izateko erabakizioa. Ez baldin badago kartin gehiago dekretuan esatea orain honetarako ez da bestean lakatxo izegon deitu dugula errezago izan dadin batzordearen pasadan osoko bilkuran eskatutako zera bertan ditu dala errezago jaketa. Vamos, beraz. Laugarren gaia udalbatzarrari kontu ematea 2020ko zenbakidun alkatearen erabakiari buruz. Honen bidez, gure abokatuak, CNP kontratatzen da, 576
2019 zenbakigun horretiazko egin bideetan udalaren interesak defendatzeko. Komentatu da, honen helburua zen ikusita ikerketak eta aurrera jarraitzezula, udalak ez zuen defentsarik ez baldin badago espediente de informeta jotzeko aukerarik ez dago, eta batetik informazio horren jabe izatea, eta bigarrenik erabaki honen helburua da baita ere, udalak erakunde gisa eduki dezakeen erantzukizun zibilaren aurrean defendatu izan dadin eta babes hori eduki dezan prozedura. Hori izango litzateke erabakia hartzearen arrazoia. Nire esaten, gure taldean dagoa guztianetan eta gaizki izan dagoz komisioko, hirigintzako komisioko bai Kristoban eta bai Izaga eta azkenean nola eskoan nahi sartu nire esaten eta guztian bakarrik eta gu gaudea zergetik urretzetik garen zen duen defensa hori izan zen duen ez dela egin politiko bezala eta egin ardura horrea dedikan. Horrea ez da interesera egin. Baina lehen esan nahi ikustu. Zerbait gehiago argitu beharko duke, gai dutaz? Ez dakit bat bertu duan, ez izan duan izan. Udalak bai ordaininko du politikoen eta langileen defentsa. Bai asumitu zuen. Ez. Bezala oatu berdinen hori gomendun. Jauniak ez. Magilena bai. Ulertu dugu gaizki baina Uste bai, uste du bai zubertu zenutela bai. Zuzen mesedez eskatu nintzen banaiz, baina hori ulertu duen. Udalak asumituko zuela defentsaren kostoa, eta egiten zuena zen, libre utzi bakoitzak hautatzea bere konfiantzazkoa hautatua. nahi behar zikatuko Hori izan banaiz, Zalantzak aurkitzen ari naiz, ea esan berezi, eta itzai izan langile ez, eta arduradun ez. gu horrela horretu genuen eta horrela egin dugu, ez dela horretu berdinak izango ziren. Ez daka zentzu egin beste agortu horretzea. Baina irakurri eta gero gobera. Gu horretu genuen. Bosgarren gaia, emergentzia egoeratik banakako diru laguntzak emateko alkatearen dekretuaren berri ematea. Aipatu dugu bezala, gizarte zerbitzuetan erabaki izan emergentzia egoeran familia batzuk laguntzetatik apelditzen ziren aldi bereziki laguntza bat ematea eta hortik dator emergentziazko egoera honetatik familia horiek diru laguntza bat ematea udaretik eta hau dira oraingoz hartzen dire alkate dekretua familia horientzat. Printzipio irailaren arteko hilabetekoa erabaki egin du, irailean berriro ikusiko zen zer egoeratzen zeuden, abusatu edo familia horien laguntza horiek edo bertan behar beraien egoera aldatzen zen. Hobera. Orduan, asko bat guztan horren ondorioa, alkate dekretua hor. Arazo bat baino gehiago aurkitu ditugu, baina bidea egin dugu posible egin da izateko laguntza horiek ematen.
Seigarren gaia, diru-biltzailearen lanpostua sortzea, onartzea, hala badagokio. Bueno, gai hau dekretuan azalpenaren arira, horixe ere izan zen prozedura, nola baiteko akordioa da behin oinarrizko zutabeak, udalaren oinarrizko zutabe horiek zian lanpostuak berritzearena, priorizatuz eta pauso horiek emanez, egin zian azkenean hainbat negoziazio bai, eraman gendu batzordera eta azkenean baiatu bera osoko bilkura proposamen horrekin, helburua da orain, baina pixat hori heltzen jarraitzea, eta kauen egoera kultuan ekita. Baina, berri posgarria, beste posgarria da, horretzako bintzat, hemen gai honekin egotea, pendienten gaietako bat zalako, eta horixe, orduan, imaginatzen dut poskatu inako dut eta zerbait ekarpen bat egin zuen. Ez dik badagoela, aldeko boska. Zazpigarren gaia, 2019ko aurrekontu orokorraren kitapena onartzea hala badagokio. Hemen ez daukagu itzian, oinarrutan, baina, azken finean hau ogasunean lanbitoko gaia izan zen, eta hori badago kartulikoaren inguruan, adierazi eta ez dela onartzea izan zen. Badago kartelik edo zuk zerbait esan dut duzu kitapenaz? Ez lehenko ogasuneko batzordean behatu genuen, eta laburpena ganak usuan dixuxek, eta hori goen diputazioa bidaliko da. Deko boska? Zortzigarren gaia, 2008ko aurrekonturako mailegu bat kontratatzea onartzea hala badagokio. Hori ere ogasun batzordean aipatu genuen, 550.000 euroko mailegu bat proposamen ezberdinak eskatu dira banko ezberdinek, eta azkenengo ogasun batzordean adostu duguna izan zen, interes bajuenak eskaintzen ziturako Kutxabankeko mailegua eskatzia, horrengo mailegu bat laboral kutxa eskatzeko, pixkat zeagartik. Adostasun horrekin da. Esan dutake bakartan tramitatzea, baina eskarik. Aldeko boska? Bederatzigarren gaia, Debako musika eta dantza eskolako barne araudia onartzea hala badagokio. Puntua bere aurreko astean handu genuen patronatuko bilera, pasaitu hilabete batzuk
pixka lantzen, konfinamentu kortan egon norpa osatxoak. Eta, azkenengo urte batzutan eguneratu gabe zauganez, inda pixkat eguneratu eta patronatuan adostutako barnea gode hori ere izango ditzake onartzia eta datorren kursoako jagudazio interesi banatzeko muga. Ados, normatiba batzen denean eta lortzea, zerdera zen hori normatiba zerdatzen Bai, 10 puntutan. Hamargarrena, berdintasun plana onartzea, hala badagokio. Barkatu. Aldeko bozkak aurreko puntuan. Gehikuntza horrekin gaztelerara Hamargarren gaia, berdintasun plana onartzea, hala badagokio. Berdintasun planare lan izan martxorako jain genuen zea, intzian marketa ezberdinak, batetik berdintasuneko batzordean lan izan bertan batzordean eragileekin, intzan betare aurre jauregian bilerekin bat herritar ezberdinen parte hartzen ebazuten, eta gero ja azkenengoa intzan, azkenengo bilera martxoan behatzi izan, ordezkari politikoak elkartu ginean daitekeko teknikariekin, adostu genuen, emakundera bidean izan, eta egin biru ekarpen txiki, eta jagoetan sartu danean, plenotik pasatu danean, pixkateak martxan jarri edo praktikan jartzen. Eta bai eskatzen dugu, transversala, pentsatzen dugu gara, bai plan hau, komisio guztietan, plan hau, gutxienez, bide jakitzea, eta gero horrek bezala, egin behar dugu legez eta hori erdera zela egitea. Adibidez hori bai lan du da, batzordeetan banak da lan du, teknikariekin adibidez bai, sail ezberdinetakoak da bideratzea. Bai, eta zan eta bai transversala esan duzun bezala. Aldeko bozka. Hamaikagarren gaia, eudelek proposatutako langileen soldata igoera onartzea hala badagokio. Hau proposamena guztua da, eudelen baitan, egon daitezkeen igoerekin bat egiten dira. Komentatu dugun logasunean aukera ezberdina zeudela, itxasitasunak tokatzen izkin eta bar, eta ez da gitzen batzordeetan ekatu dut, arrean regimean, eta honera ekartzen dugu onartu izan badin. Badago ekarpenik? Urretzea, ez da, nasa urretzea, ez da. Zema dugu, ez da, ez da, ez da, ez da,
proiektua, errazua da, beste trakitxo ez da. Es la subida del 2, pero luego con el 0.30 se sube. Con carácter desde el 1 de julio, pero es para aquí de diciembre. Zatika. Se paga desde julio a diciembre de golpe. Bai, izan berrian urte natural hartu edo, kurso hartu edo, laska bere... Aldeko bozka. Bigarren gaia, abenduko ohiko bilkura, abenduaren 17 aurreratzea, onartzea dagokio. Oraindik hilabete batzuk geratzen dira, baina egin gabeko tramitea xabagune hartuta eta bar. Eta hortaz ez baldin badago kako iritzirik, aldeko bozka. Hamairugarren gaia izango litzateke eskarita aldera. Eskatu dizuet lehendabiziko ez da eskari bat, baina berri bat ematea. Gaur badana, lehen ez duela, ez da komentatu alden berri. Eta da, Itziarko soberaren modifikazioarako errekerimendua, gaur bertan eguerdian osatu dela, eta erantzun da. Orduan azkeneko rio bertan aiatuko teginan da esatean denula, basoien esaiatu gara, idazkaritzako lana izan da, erabat, aipatu dugu baina arte zergatik garen usatu da, eta hori borondatea bazegoa, eta behingoz esan dugu erantzun hori eman da dagoela, eta orain aldundiaren esku dagoela, erantzuna, aiatu bezala ezter, jakinak gainen egongo gara, itzein behar baduna dugu, arantxa gainean ere jakinak gainean jarri beharko diogu, eta pixat batzordearen bitartez, gure arteko bidean bitartez, gozien batzordeak, oso kultura delakoa, baina badirudi, agertoki berri batera batzela, eta ikusiko dugu zindan idea. Sí, yo creo que es claro porque yo creo que es un tema que tiene que discurrir, llevar de la subvención y pasar página y empezar a trabajar en desarrollar los propósitos y los obras. Segundo, berri albisterik ez dago, horretan, denez, koronavirusan gaiak ere afektatzen zuen, eta horra izian kreditu modifikazioekin eta aldundiak ere agustu ekonomikoak iten. Josetekin harremana mantentzen dugu, galdetzen diot, batzutan gehiago da galdera egatzerrek egin dut, baina asmoa zan abendurako horrekin hastea, orain arte bezala, nire esperantza da data horiek bete daitezela. Bitartean ari gera aztertzen edo laboratzen ze aukera eman aldan han urte baten bueltan sortu ditezkeen arazoekin eta bat. Eta harremana mantentzen dugu baita ere irasamen egiteko oso elkarteekin edo bizilagunekin. Eta hori lantzen ari gara, jarri ginean harremanetan baita ere mutrikuko udalakin, ze azkenean mutrikua garria horietako asko, edo behintzat bertan daude goldatuta,
Eta, kudeaketa hori, elkarrekin egin beharreko kontua dela, eta, aurrera pausorik baldin badago, jakina superbiso du. Miguel, por aclarar, el estado en el que está este proyecto es en estado de licitación, ahora mismo, Zorain txibertan notan dago, egintzan proiektura aurkeztu zuten eta baina onartzea esan guk onartu gendun eta baina egin dagokie. Nik imaginatzen dut hori prozedura hortan da. Azkeneko kultura batzordean hitz egin genuen izan zen, jaietan ez da zer egingo. Printzipioz definitu ginen esan hori ariketa azkar errektale komunikatzea. Esaten ez da egingo eta arduraz eta jokatzeko. Eta horretan nahi ere apixoratu batzuk ematen adarkola egin ere. Tabenari egin, errektale gastronomiko egin eta arpane egin eta hori ere kudeatzeko. Guk esateaz gain, herrian ere ingatzeko arduraz jokatzen dutena herritar guztiek. Eta gero bai esan zen, kultura batzordetik idatzi bat egitearena, herriko eragile guztiek babesten dute asko zobe, hori eta gehien egintzat kulturaren korraketa, eta hori ere karreratzea mezu hori, eta gero eragile bakoitzak ere bat egiten badu, bere mesua zabaltzen badu herritarrei arduraz jokatzeko eta zaintzeko eta aurtengo jaiak ez ditugula ospatuko, aurten urtekoak prestatzen hasitako dela, ilusioz, baina aurtengoak ezin dutela ospatu. Hori izan behar da mezuak, eta astelehenean egin genuen batzordean nintzat, horreta beratu ginen, eta hori kudeatzen hori egun hauetan, eta horren pastean, halik eta eskarrean herritarrei ere mezu hori zabaltzeko eta indarrak egin izateko, jende guztiak bere egiteko. Gure asmoa baita, ikusita beste herri batzutan zer gertatu den, asmoa da, ikusita batez ere sentsibilizazio kontu bada da, leku batzutan oso ondo funtzionatu du, eta batzuk gauza simboliko bat batu dute, beste batzuk komunikabide ofizialetarrikan nola bentin da, nahi bai egitzat erregintzako gai bada da hau, azkenean jaiak alor guztiak, alderdi guztiak, eragile guztiak ikusten duten gaia da, eta orduan horren baitan, erantzuna ere hori da azkenean, bakoitza, aiatzen den eremutara aiatzea alik eta indar gehienekin, ekiditeko, jendeak asmoa baditu, bazkariak eta abar egiteko, baintzat, jendeak indezala orain arte ditugun arauen baitan arduraz jokatzea lortu behar dugula, zentzu hortan jakinda data berezia dela eta jendea oikoago baino astoratuago egona dela, asmoa bai da, udaltzaingoarekin adoste zela egin hori, gu arduradun politikoak zen ezuzaba dezakegun, eragile politikoak, ostalariak, elkarte gastronomikoak, orduan pixkat zera bateratu bat ematea. Egin gendu bezala bizi berritze planen arira, pixkat ematean mezu hori bateratua dana, zela erantzun, eta gendu jai guztiak bertan bera erantzezia da, danon horrenea da, berez, azinean ezagak apritxo bat, munduan hori helburu hori da. Eskertzen da. Eta ere, egingo da. Sí, yo creo que la respuesta unificada todos los que tenemos los oficios del español, las los políticos, las asociaciones, hostelería y trasladar ese mensaje a todos, para que no tengamos sustos y para que seamos un poco responsables con la salud.
horretan itxi edo, paso edo Zazpiron da 5 metro. Gero torrenak egun da 30 eta uteginak beste da. hori guztia. Abialako Hori bakarrik, ez zubide horrentzat, tarte hori da konportu behar dutena, tuneletik. Bai, horretan 6 metro hori, baina hain beste metro ditu. Txokarintzat, zazpiron da 5 metro. Orduan, ez dakit nondik nola izan da. Ez dakit unikalmente fermo. Lugarera iritsi da eta terrenoa... Bai, jakina azken bat. Ez nik zailan zezkide ez dakit ez. Azkenean administrazioen arteko elkarla nadarenean eta nik aztertu nuen jakin nuen hori ingo zutela eta bai, arazo bane. Beste gabeak eskatzen zutena zan, arazorik badego jakinarazi, baina hori... Zatek, pentsatzen moztu natua zati bat izan doan, azpila, zatek boletak eta arrela zatuan. Ja, hori gotxean dagoa. Txipen natua eta alternatiba bat bilatzen natua. Pasoa, esatezu oinezkoen pasoan zago. Ja, gero zu parkinetikan, paso. Claro, paso berri bat bilatu pasoa. Zatek errekortan dutzea, bizu loiek eta gero Besta errekoa. atera zoan dentistaren hau. Gero, beste bat da, San Rokeko depositua posible bat bilatu zen duen, aztertu nazten duen eta nola da tema hori. Hori egintza batzordean aipatu zen, hala ere, bildu bilak Eusko Jaurlaritzako ondare arduradunarekin. Uste izan zala hauteskundeak ospatu eta urrengo gunean, elandean, hauteskundeak astelehenean elkartu ginean, bertan egon ginean, oinez, antzala guztitikan, pixat, gure asmoa ere bazan erakustea herrian benetan zena dan, mai gainean geritu argudio guztiak eta gehiago ibilio ditun azaltzeko benetan gune hori zera datua dagoen eta zer gurean inaduko zitzaizkio bideari, baina oraingoz behintzat excepzionalitaterik egiterik ez dute nahi, beste herri batzutan jakin dugu egin izan dira da. Erabilizun argudioetako bat teknikariak izan zen Pedro hori oso ondo azaldu ziola eta behar esan zuen. Pedro me dijo que no les entzatu, nadie me ha contestado más claro. Esan dugu, argi, erantzunak argi ematea ez du ekartzen irten bide ganorazko bat dakagunik, ze udala komprometituta dago, hau da, bete behar bat daukao eta horretaz gain promotorak ere. Orduan hori mondatzen baldin bada, horrek sortu ditzake arazo batzuk kontua da. Proiektu hori maigainean urte desente doa da, gauzari ez dira agian kontuan eki, eta bere argudio nagusienetako bat zen, lege hori proposatu zanean, gu interes du bezala, beste herri asko bezala, Santiago bidea pasatzen dena, esatea, eukizen duten aukera esateko zuek errealitate zehatzau zenutela. Orduan bere garaian, emanetzan erantzun batenatikan, edo alegazio batenatikan, orain ez egin dukela eskubide hori. Aztertuko dute, begiratuko dute, esan zigutena zen badaudela hainbat eta hainbat eskain Santiago bideak sortzen ditu ikusita guria bezalako herri baten du. Plaza Santiago bidea da. Hemen etxe bat erortzen baldin bada, gero ezin da eraiki, ez da bai da hori da. Orduan, en entorno urbano eraiki da eta kontua da, ur-depositoa da muga, urbanoaren muga, eraikigarria denen muga, baina galtzada dago, eta galtzada dekretu edo lege horren baitan
da babes maila handiena daukan elementua. Orduan, naiz eta horren balorean nabarmendu, erreztu bidea ikusgarriago egin, deposito horren baitan zerbait bidearekin eta saioak oso txukun, saioak arkitektoak oso txukun azaldu zion bizazea okera niazian, baina horrengo zezen orduan haien ekarpen izan zen, ez da berritxara, prest geundekela moldaketa bat egiteko arau horretan, baina badakigu arau baten moldaketa prozedura bat jarraitzen dula, eta gure egutegiarekin egia esan ez du bat egiten. Orduan, zailtasun hori daukagu, horretaz gain zailtasun teknikoekin jarraitzen dugu, azken finean hor zehar mugituko badin bagenu, errespektatu beharko genuen segurtasun tarte hori eskatzen dela, 20-30 metro, kasu guztitan berago geratuko litzateke, orduan moldeak indarko zan berriro beste depositura dala distribuzio egiten dana, orduan badaude hor, hainbat kontu, zoritxarrez ez dianak erantzun errezekoak edo pixkat. Modu positibo baten plazaratzeatik eta bere arduradunaren hitzak izan zian, bintzat ate hori iriki dala, eta gaur egun ezin eskotzat jotzen dana, aurrerantzean aukera bat izango da, adun dago. Horri heldu behar izan genuen, baina horrengoz horrekin dakagura da azoa. Gero, beste bat, juman urtean eskara bat nintzen, diputazioaren Artzabako bidea, orain torri agarrasegian azaten da kalza hori, prolongatzea Artzabal bukau arte. Hori ere, irintza batzordean landuaren baino gehiagotan, errepideetako arduradunekin itzen izan, bilera egin ditu gehiagekin, bilera bakoitzean nabiziko edo bigarren puntu izan da. Haien esku dago. Gehiago lentzunik ez dugu. Eta gainera, galdetu dugu bakoitzean, beti hau aipatu duzuen, atzera eta bezala ez du, kostu hori ez dugu gure gain hartuko. Inbertsio beste herri batzutan daude. Nik adostu du, nik gogoratu zinion, berez aurreko legegintzaldian akordio batera hilatu zala berekin. Hortaz, bezez, akordio hori mantentzeko. Nik esan nion, udala esfortzu bat iteko ere presaua, udalantzako oso garrantzitsua da. Gure asmoa ez da, intzazue egiten dezuenean, eta gu zain, zerola guk ez dugu gentzen. Gu prez ginala horri prioridade bateko, futbol zelegirako sarbidea zalako, baseorako, erredebiderako, historia horreko baiarako, paso hartukatzolako, mutripuko... Biztanten, zato ginen. Baina, dana kontuaren pitare, eta nahiak esan zuten, baina oinarri da bai, errepideari zegokionean, baina agiteria eta hori gure kontu, orduan kosteak, hainbat kostu seguruenik gure gaine torreko dira da, baina nahi goz. Ez da gure. ¿Puedo preguntar yo? Sí, claro. Bueno, yo más que preguntar, voy a hacer una sugerencia y creo que alguna vez ya hemos tocado aquí, es sobre el contrato de comunicación, hemos hablado por tiempo, yo sí quería hacer una petición. De alguna manera con la transparencia de ese contrato, y creo que en agosto, no sé si estoy equivocado, hay que renovarlo, a ver si se pudiera hacer de alguna manera más pública, transparente, para que garanticemos el acceso de las empresas a ese servicio que necesitamos y consideramos que tenemos las claves de que es necesario. Eso por un lado. Y luego, para reforzar esa transparencia, una vez creo que se hace, un grupo de la petición de elaborar un manual de políticas de uso de los medios digitales, páginas web, etc. Entonces, creo que convendría retomar este tema para bajar el tema, garantizar que el servicio se está dando de manera correcta, incluso formalizarlo en pleno con un manifiesto que digamos que estamos de acuerdo en esas políticas
y simplemente es eso. ¿Os viene bien? Bueno, esatea erabatatu zuela, onki. Hortan daude, gutxo eskatu da informe bat egitea, zela kontratazioa eta bat zela egiteko. Gardentasunarena aipatzen da berriro, nire ustez eta gardentasun eza izan, unebalo kontu eman duguenean, publikoki, ia oso publikura bakoitzean. Orduan, jakiteak gardentasunaren alde lehenak du, baina gure zaitasunak ekilibitu da hori behar bezala edo behar duen prozedurekin egitea beste gai askorekin gertatu zigun bezala eta zentzu hortan esatea berri oso pozgarria da zuek ere behar eskotzat ikustean ikusita baina arte edo hasieran mintzat batiralia gehiago eduki egitu da horren kontratazioa, netzatu berri pozgarria da baina zalantzari gabe epe oso laburean, espero dut, hori arbituta dago da, kontratazioa, beste algo guztietan bezala gabena izan da. Badago beste ekarpenik edo galderarik? Horren bestez,